Gaurkoan, txapaldizkarian Zilitia taldea gonbidatu dugu, Bilbon sortutako taldea dugu, eta bertara, euren lokalera etorri gara. Zabi eta Ibai osatzen dute taldea, haupa. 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 Hola. Bueno, pixka bat atzera begiratuko dugu eta jendeak ezagutzeko, Zilitia taldea, noiz du abia puntua edo no, zein izan zen hasia? Noz hasi ginen apur bat. Zarautzen. Zarautzen bai, aber. Gu ezautu ginen arte derretan. Da gizia, Zarautzeko jai batzutan, zerbeza gunean, hori hasi ginen lapur bat, ideiaz, musika talde bat etxiaz da. Da hori izan zen, 2019 nik ustot. Edo amazortze. Hortun hasi ginen, amazortze jan musiki etxe meren etxian, Xabin etxian. Da holantxik. Da emeretzira artez gedun atara, lehenoko kantak. Bai, baina, bueno, parranda batean sortzen den ideia, gero gauzatu eginda, musikarekin harremanen bat zenuten. Nik ez, ni personalki ez. Hombre, saletasuna, saletasuna, hori ze, musika asko entzun da, danetari, baina profesionalki ez, ez ebes. Ez, nik, oza, ber, nik ikasin eban gitarra pixkat eta piano ebe bai, eta gero, ba, lagun batzukin, pues, mitiko talde bat, ez dakiz zer, baina holan benetan ez, osea, en plan seriotan ez neban hartu musikie Ziliti aldu zan arte. Bueno, eta hor etxean elkartzen zarete eta musika egiten hasten zarete, ba, filosofia horrekin ez, zuk egizu dena. Bai, hori da. Bai, azkan fin gine, ez eukagun ideia, bez lan juten zane talde bat aukitxia da, zer zane estudio batera jutia da, nahalakoa. Orduan etxin gehu azalez, da dibertzino azalez, ba, danak euketxe gendun. Osa, eskan fin, beren ordenadoraz, bertan momentu un garaiz bandera biltxe gendun, da, hori ze... Bai, ez daukela inungo buelta politiko hori bez, osa, esken nien hori hasi ginen etxen olan, sin más erraza zalako, eta listo, ez? Eta ez dauk eusalako 5.000 € estudio bat pagateko. Bueno, etxean abiatzen den proiektua, eta 2019-2018, ez? Onzo onduz gara goberatzen, ez? Ez. Exactamente, ez? Baina, bueno, data bat ipine txarren, zango dugu 2019-an hasten zaretela, ez? Bai, bai. Etxean jolasten, kantuak egiten, eta pandemia iristen da, baina Zilitiaren zat ez dakit pandemia onuragarria izan den, edo... Osa, egitza da, pandemia baino harino hori eukau zela. Ja buruan irukanta urtengo zirinak. Orduan ja hori gauzan hortxe prozesuan, ja ez etxen zozen prozesua, baizik eta atarateko prozesuan. Orduan pandemizak nik ustot hori atrapagaitxula momentu baten, ba bueno, etxin otiape ondo etorriakun, ba bideuk eta preparateko eta. Eta lan egiteko egiteko. Hori da. Da gero igual pandemizien ondoren gogeizoa sartzeko. Nik ustot pandemizak eta gero hori etorrezala. Geure benetako saletasuna musikien, musika barrun. Hala ere, hain denbora gutxi izateko taldeak ez, ez zarete geldi egon, ez? Eta, bueno, azten joan den taldea da Zilitia. Bai, ez que... Edo nola bizi izan duzu ezuek? A ber, ba, ez que horretan ibili gara, eh? Osea, hori egin dugu. Ni hondik hori nire sentitzen, hasi barri ja. Osea, nik ez du sentitzen urtik pasa dizela bez. Osea, oso amateur sentitzen gara. Ez da hitz, egitza da, ba, zuzenekuk intxarrasko emon gaituela. Da hori aurten izen da. Bai. Osea, nena ez da ondala hori lau urte hasi edo ez da gitiru. Bai, aurten egin dituzte, batez ere zuzeneko. Azkenengo... Iabetetan, ez? Iabetietan izen da... Bai. Da hortxe ikusi gube bai, zein dan, zer dan... zertarako etxe guen musikia. Eta zertarako egiten duzuen musikia? Bai, hortxe, nik gustot, ni behintzat bai. Ni hortxe konturatu naz, jentiaz konpartitzia, jentiak reakzionatia horretxeri, zuzenian, gogo eixo moten da bela, sortzeko. Bai, ez. Azkenien hori da... Xabi... Ez, ezke ez da izan zen, baina bai, azkenien helburua bada... Jotzi ez, edo jentiaz... Konektatzie edo... Lako zozea. Diskoak grabatzea baino gehiago. Bueno, bixek, klaro. Bi gauzak, bai.
Bai, baina, bueno, alanda be, hasiera tikona, kantu mordoa dituzue argitaratuta, diskoa ere. Da, bizo batzian, bai, bai. Bai, bai. Igual geixi, bai. Bai, a ber, eske, hori, etengabe gabiz eitzen. Orduan ateratzen dira, ez? Bai, hori xe, eske, nik ustot hori xe, la prozesua, ez daukagula, ze, irugarren pertsona bat, ba, dependidu bihuna, ba, estudizora edo jutia, geuk etxe gules dana, askan fingine, divertimentu hori xe da, etxea, sortzia. Orduan ezin dugu para, da, kantak etxen jun, da, eauki hor, amaos mila kanta, da, ze, honekin zer. Batzuk argitaratu eta... Batzuk argitaratu eta zuzenekutan... Hori xe, zuzenekutan nire goz, minimo bost kanta ez dizena gurten. Baina, bueno, zuzenekutan jote dozu da ikusitxo zu, ja, funtzionatzen badu edo, ez? Sormen prozesuan, biak parte hartzen duzu, kantuak egiterakoan? Bai. Bion kontu edek... Bai, osea, nik uste dala bion... Bai. Atmosferatik edo sortzen dana, ez? Bai, hori da. Batzutan Xabike planteaten dugu base bat, da beren idea bat edo, da gero ni igual letrak sartzen hori. Itzak zure kontu izaten dira? Bai, askan fin bai, bai. Bai, askan denboraldi jan bai, gehiago idatzi honeuk. Baina hori xe, improvisazio hori datorren gauza bat alez, ba, momentuk eskatzen da bena da bai. Askotan hori txeu bai, denbora limite batea sortu, kanta bat ba hori xe, ondala, hile batzuk hori gendu, no? Eta bat minitxutan. Hogeita bat minututan kanta bat egin? Bai. Bai. Beste edozein musikarik entzuten badugu hau, esango dugu, bueno, nire ziliteren formula nahi dut. Ba, sin más, ariketak diz, ez? Ariketak diz, bai. Kantak ateratzeko eta ideiak ateratzeko, zekit, igual freskoago edo, ez? Bai, horrela definituko zenukete zilitia? Zerbait musikan freskotasuna dakarrena? Hombre, nahi bai, definitu ez da hitz, baina nahi nik freskotasuna bihot. Jangitzek ez hauskun behin, txaron ez hauskun. Joder, remoten dago ez tozuela kanta bat entzun zuen bizitzan, edo lako zuzatzeko. Baina bai, entzun duzue, oso musikazaleak zarete. Karo, bai, baina horrek ez bi alde dauzka, ose alde batetik ez komo... Osa, nik ustot ez dabeela esan nahi, en plan, no teniz kultura, ez? Sino kontrakoa, ez? En plan, joder, remoten dago... Ez dakit zer azkari da ben, baina bai. Bai, nik uste dut hori xala, apur bat infantilizata, ez da hitz, inozentiak, inozentik izatik moguan. Ume batzuk egi, oza, umiak, umetan egi asko esaten dabez, ez da? Bai. Ba, hori xera, hori xera. Fasilitianen kantuak ere egi asko esaten dituzte, ez, hitzetan? Joder, hostia, tana egizak. Ez nahi dut esan ere, hor dagoela ere, bastakit lotxa gutxi hori ez, ez gordetzea ere sormen hori denboran eta buelta asko ematea ez, askatzea. Bai, burrukan labiz, hori da mobidea, bai. Eta estiloari dagokionez ere, ez daizue gustatzen ere estilo baten konkretuan jarri edo... Bueno, guri kasetari hori asko gustatzen zaigu gauzak etiketatzea, eh? A ber, bale, bat, zer esango zeunke zeuk? Zer da zilitea. Zer da zilitea, ez que benetan? Bueno, ba, freskoa da. Freskar. Eta oso dantzagarria. Bai. Bai? Bale. Eta esango nuke zuzenekoa obeagoa dela, agian entzutekoa baino, eh? Bai. Ofenditu barik, eh? Ez, ez que holanda. Azkenengo zipinio askoen etiketie da synthpop. Ui, ez dakit zer dan, erez. Synthpop. Pues ba, bai. Ba, pixkat, bai. Bai, ikusi badau. Ez dago limiteri, pez. Ez dago nahi, hori ze, etiketak ez dago nahi, ez dago nahi sartun. Hombre, limite, a ber, ez dago ingo egun album de jazz. Bueno, quien sabe. Bueno, mendik denpora batera, batek daki, ez? Bueno, vale, bai. Eta tampoco pasa aquí. Es más, silitia da jazz. Ala ere, garrantzi handia ematen diozue, zuzenekoi, aipatu duzu ibai, ez? Energia hori ere, ba, gozagarria dela, ez? Eta nik bai azpimarratu nahiko nuke, ikusentzuleak inoiz silitia ez badu ikusi, ba, egin dezalarik eta hori, ez? Bueno, ez da edo nolako bi musikari holtzan, ez? Ikuskizuna ere eskaintzen duzuelako. Horre ere performant bat ere bada, ez? Bara, eskara da, bada. Hori ondo jakitxia. Bai, beti zen gaitxue hori xe.
zuzeneko gine irabazteula, ba, igual geutak gaune jarreria itxik. Ez dugu aktuaten bez. Osa, ez gara hemen ez dugu performaten, ez dugu preparaten zeu zer antzerki, antzeslan bat mugun. Baizik eta naturalki ibortzen dagoen gauza bat. Orduan, gehu energiku gari lez, da purrate holan. Baina ez arete beti igual ateratzen, berdin ateratzen. Horre ere badago preparazio bat, ez? Ba, baina hori be musika ez batera doi, ez? Ez dugu musika zehatz bat egiten, ez dugu ez gara jantzen modu zehatz baten, ez? Osa, como bilaketa, etengabeko bilaketa. Bilaketa kontzertu bakoitzean, ez? Kontzertu baten aurrean ere, ba hor, dakit, armairura, soazi eta... Bai, hau, gaur, hau, hau. Gaur, hau, bai. Bai, holako oso zerri izaten da. Bai, bai, bai. Gero, bebek alaiferako bai eskatu genola laguntzie, osea... Bekable, bera zinaten, ez? Elegante, elegante. Bai. Eskontza bat erakuteko mugun. Gau eskontzeko mugun. Gau eskontzeko mugun. Bai, ez, Gaztea maketa lehiak eta irabazi zenuten lehenengo Bilasound, ez? Bai. Lehenengo, bizari irabazi dituzu, ez? Hori da. Bueno, bai, bai, alda esan. Plan, holan garrantzitsuak. Lehen izan zen, zelan zen? Zelan zen, UPV-ko... Ah, bai, Musibersika. Musibersika. Musikabersika. Bai, jovenes talentos. Bai. Bueno, sin más, unibertsitateko gauza bat. Gero Bilasaun, da Gaztea. Da osake gai. Egin zazan urte politxa. Bai, ez? Bai. Gaztea maketa lehiaketaren 30. Edizioa bai. Irabazi zenuten eta horren sarietako bata, hori ez? Bebek Alaif bezalako jaialdi batean jotzea, desorduetan bai. Izaten dira kontzertu horiek. Baina, bueno, ba, baina bai. Bueno, ze esperientzia, atera politxa. Dugu. Bai. Bai, guai. Bai. Osa, a ber, barrutik ikustien mobidak, ez? Horixe, horixe izan zen importantiena. Ikustia barrutik zelan funtzionatzen da bene. Olako jaialdi erraldoi bat, ez? Bai. Kontzertu asko ematekoak emandakoak sarie, baina bestelako toki batzuetan, ez? Bai. Bai, a ber, ondiko esgoz festivaletan joateko mugen. Hombra, deitzen magaitxu bai. Posik. Bai, ez? Deitzen dizuenetik, joango sarete. Hori ba, hori ba. baina gisa da guk leku txikinak, ez da? Bai, txosnetan, herriko jaixetan, segeixa jodau. Saletan, tabernatan. Saletan, taberna batzutan be bai. Aste nagusian ere. Aste nagusian be bai, baina bai, maz rollo garito. Mm-hmm. Eta BBK Live horretan ere, ba, esan duzu, laguntza eskatu zenuten oholtzara igotzeko era berezi batean. Bai. Beraz, estilista ere estilista. Baduzue. Bai. Bueno, a ber, Juleneri esan genion, ez? Mesedes. Bai, Juleneri gari. Guapo, ez? Da berak ez auskun, vale, jo os veo esto. Mm. Ahí está. Genial, eskerrik asko. Makiatu egiten zarete, bueno, ateratzen zareten bakoitzen, agian ikusleak badu sorpresa bat, eh? Bai, bai. Ez ki gutzako bada sorpresi, eh? Bai. Ez ki nengo ordura arte, ez daki ja, batzutan ez daki zer, zerratarako. Da bai, hori makiatien eta jo, azkanin asko lagundu gaitxu, bai, pertsonai batzuk esortzia. Hori xe, karnabeletatik atar gendun, mimuen itxurak. Bai, bai Bilboko inauterietan jo zenutelako, bai. Bai, bai, bai. Da asko guztaiakun, hori itxuria. Da, erabili eguia pare bat bidarre makillajien asuntua. Bai, baina, ez dakit, biok edo zuetako baten batek ere antzerkian ibilitakoa dela, ez? Bai, bixok, ez? Bai, bixok. Bueno, hortik etorri daiteke ere, ez? Musika bai, jartzerak orduan, holtzan, ba, beste bai, jarrera bat daukazuela. Bai. Bai, baina ez da, osea, ez dugu lehen esan da benai baik, ez? Ez dugu preparaten bez gidoi bat edo historio bat edo antzerki bat. Bai, hori xe, jarreri da. Azkan fin jarreri da. Bai. Da, be bai, sinistia etxe ausuna. Ze, ez da itxe. Hori emoten dago, igual gauza banal bat edo etxe gula apurrate, ez daukona konsistentzirik edo, aldo behemon, baina sinisten bozu, oza, benetan bakitxu sarretxe osun da, guztaten baiatu etxe osuna. Oza, guztatzen baiatu zelitia etxeko, apur bat, bai, esan. Bueno, konta diguzu ez, uda potente izan dela, baina baita ere abuztuan, sei kantu berri argitaratu zenituzten, ez? Bai. Zutan mendi. Zutan mendi. Epea, hori ez dakit ere sariaren beste partea zan, edo... Ez. Ez. Hau zan, nik uste, pioa kantak guk hau zen momentu baten, hor gordeta, da hori, sei kantak hori hartu bezenean. Sei diez, edo bosti. Sei dira.
Sei? Sei dira, bai, kontatu egin ditut, bai. Vale, bai, igual que baino gehiago gizu. Horrek, sei kantak igual nik ustat hori aukazela. Unibertsu bardin konpartitzen bat zenak. Niko lantxik analizatu apur bat. Bai, sei kantu hauek egian aurrekoetakoak, baina apurtu bat diferenteagoak dira. Bai, bai. Ez dakitan hitza ilunagoa? Igual, bai, eh? Niri hori eman dit. Bale. Ez dakit, eh? Bai, alda izan igual iluno atmosferia. Atmosfera igual, atmosferia. Iluna noan ez daten... Bai, agatak igual hori oku argitxasuna. Argitxasun gehiago. Bale, bai. Eguzkitzan, eguzkitzan egin dago. Ok. Dago estudizu egin dago. Ah. Orduan, hamen egin dugu lez. Ba, atmosfera hori igual. Bai, beste atmosfera sortu da. Karo, foko barik, eh? Normalien foko barik. Naiko iun orduan. Bai, gero, kandelak epintxeuz. Da, ritualak etxeuz, hamen barruan. Bai, ze bertan grabatzen duzu, ez? Bai, hamen, bai. Lokal. Bai, bai, zuzenian, bai. Ez dauka zu egogorik, agian, bueno, ba, ekoizle batekin lan egiteko, kanpoko begirada horrekin. Aber, guk normalien egiten dugu lan urtzirekin, eh? Urtzi. Hori ez dugu esan, baina, bai. Bi azaunden ezagutu genduen urtzi iza. Iza ez, bai, hori da. Eta beraz juten gara kontzertutara. Bai, soinu teknikaria, egisa. Da, beraz zen genduen kanta bat graba, fantotxe. Bien fantotxe graba genduen, bi azauneko sari baten parte izan zelako bertan ezagutu genduen. Da, hori izan da, hauki egun esperientzi bakarra estudio baten graba tiena. Oso guapo, eh? Oso guapo. Da, hori izan, esperientzi politxa. Bai, egisa da gure naturalerezik egisio dala, hau. Gaur hartin etxia. Baina hori zutan mendide bai, azkenengo masterra urtzik egin. Bai, orduan badago hor, kanpo begirada bat, esango genuke pixka bat. Hori da, igual, nik uste dut aldeketarik importantiena agatatik zutan mendira. Jasi garile, pixka... Ez dakit hau fizikoki ere atera den, irudia oso politada, ze agata bai atera zen. Formatu fizikoa. Bai, hori sari izan zelako, behia zondeko sari bat hori izan zen, edizin hori, eh? Ez duzue bide hori jarraitu nahi, hau da, diskoa bera ere, edo kantuak, epea, edo deitun longplay, nahi duzu modezala, fizikoki ateratzea. Objetu moduan, ze irudiak ere asko lantzen dituzue. Ez, bat portada, kartelak eta oso txuluak izaten dira. Hori bai, keitzen dago. Zilitiakoak, orduan, bazakit gero hori fizikoki aukitea. Bai, bai. Bai, hori helduko da, ez? Bai, helduko da. Bai, azkan finine hau epia zutan mendi hori izan zen apur bat eskuzia. Osa nahi genuen atara zuzenekutan jotzen getu zelako kantak. Kantak. Orduan ja hori nahi genuen jentik aukitxia, entzuteko, Spotifyen eta, bueno, leku guztitan. Da hori xe, ez genuen pentsa askorik fizikoki atarako, edo ez da, ez hori nahi genuen zen atara. Garritxiketu. Da, orain, suposatzen dut beste batzuk lantzen ibiliko zaretela. Claro, bai, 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 bai. Karo, etengabe bazaudete kantuak egiten, oza, ez duzu pentsatzen disko batean, ez dakit, beste sortzaile batzuk egiten duten bezala, ez? Zazpi kantu egingo ditut, hau, eta borobil, disko borobil hori egiteko. Errori itxeko gu, badaukauz, eh? Eso zerre, igual, plantea hau edo... Bai, igual, kontzeptu... Ba, igual, ba hori, ez, hartu hilabete bat eta esan benga. Hasiera eta bukaera bat eukitea, ez? Hasiera eta bukaera bat euki eta disko bat atara. Bai, da horien gau. Bai, hori belduko da. Bai, belduko da, momentu honetan, Ez, ez que, karo, kurtzuan zierbe gatxe da, koinziditzie. Bai. Orduan, ba, ez daukagu denborarik album bat. Bai, ez, orain, bueno, gehiago, zuzenekoak ematera, ez? Zilitia ez da bilgaldirik, ez? Ez da, eta udazkenean ere holtzan ikusiko zaitu egu, ez? Bai. Noz, azten gara azaruan. Azaruan azten gara berriro. Bueno, orain, etenaldi txiki batean zaudete. Etenaldi txikitzua. Bai, bai, udan topera ibiz. Siesta. Bai, amez gaiztuk pasaten. Bueno, aipamen asko daude kantuetan, ez? Eta getitxetan. Bai. Bai. A ber, nik uste hori dela, momentun urtetik atzu zen gauzak, pentsamenduk eta orduan hori txosu, asko seinala. Gero irakurtzozu berriro, zeba idatzi otau, zeba esa otau. Ja, bueno, aipamenak, zer nahi hasu zen aipamenak? Bueno, ez dakit, ni belaunaldiko kontu asko
aipatuak sentitzen ditut kantuen hitzetan. Aktualak diz igual. Bai, hori da. Bai. Bai. Eta hizkuntzaren autuari bebai, euskaraz, ingelesez ere baituzu kantu batzuk. Baina... Eta kastellanoz beste bat, kontxateako duguna, bai. Abegira. Urtzilekin grabatu den duen kanti, eh? Fantotxe, bin fantotxe, eh? Bai, hori abakarra, eh? Momentuz. Bueno, hartu eres un kulok. Bueno, tu eres un kulok, bai, titulo de baduke kastellanoz. Bai, hori da, euskainol bat. Osa, erdera eta euskera. Baina diot, hizkuntzaren autuan euskaraz kantatzen duzunean, Zagit, bizkaierara edo kalean erabiltzen duzun hori horren autua egin duzu. Bai, bai, nik iguale zailtasunetako bat ez batu eraz idazteko eta berrua etxeko. Osa, ni beti lekitxarra zein gotelez berrua. idazten beha hori segurte den diat, lekitxar. Da nik ustate hori haukola. Zelanda, zaratia. Zalanda, filtro bat, bai, euskerien filtro bat, Instagrameko filtro bat, lekitxarra. Horne, dana aceptateoz, lekitxarra zari urte den zenberroak. Bueno, ba, plazerea izan da zuekin batzea, agortu dugu denbora, baina badakit kontu gehiago ekarriko dizkizu dituzuela, eta eskerrik asko. Zuri, zuei. Eskerrik asko da nori. Hala, irubi bat. Silitia zer da, arroka bat ala mineral baliotsua. The Beatles ala Michael Jackson. Uf, Beatles. Beatles. Bai, Beatles, bai. Gaur egun Beatles. Eske... Baina txikitzan Michael Jackson. Vale. Arte derrak ikasitakoak, soinuak kombinatzearen artean maixuak, zuek. Ke ba... Ez. Ez gara ez dara maixuak. Ordenagailurik gabe, posible da silitearen musika? Ez. Jo, ez. Egile esan ez. Osa, bueno... Jo. Bai, bai, ke cojones, bai. Bai. Joder, bai. Zein da zuen musa? Musa ez da maionez agat? Bai, da gozo gainera. Bai, nik da xoti bat. Baina nik usteot gure musia... Sariak zein ate zabaldu edo itxi dizkizue. Aber, argita garbi atik zabaldu, saletako atiak. Bai. Gero, zerratu, gaztetxitako atiak. Ez. Ez, egiz esan, asko zabaldu. Alrebez izan. Silitian egon alzarete. Boa, ke jebi. Ez... Oso hona, ne? Silitia hori da, Indian. Indiako herri bat, ez? Ezke, ez da herri bat, ez hori da... Regiño bat, zer da, lako zuzera? Nik uste dut diriala, parcela bat. Parcela bat. Parcela bat. Plane, bos metro karratuko parcelia. No, no, jungo gara, bertara. Bai, bai. Da, letxuak... Jan. Letxuak, jan gauz. A ber, goplaguntia. Newtonen burua sagarrak beharrean oliba batek josu izan balu, gravitaterik gabe biziko inateke? Ez, baina beste gravitate bat izango zen. Karo, txikitsuo. Gravitate txikitsuo. Apur bat. Plan, salto bako itxa, bi zentimetrotako izan mazat. A ber, galdera politxa, baina. Nizua... Silitia.
Aldo zuko bankedat, disko bat txizpak atara zubiko Udilari, ezazu zer dan loetxiane Ez euan ezer zabalek, ei, ei! Gertu jartu zabalek, basto batiko zor balde Hauetiko jotza fraie batek Do you have an option? Irisak ez otzo, behi bazarako pegauzak Rai hostizia beratoko espanizia Pari enflex Wakerrak behar Pari enflex Wakerrak zorrikani brek Zuolentzen